Zenbagarren mailakoak zarete zuen? Bosgarren mailakoak. Bosgarren mailako maila, bueno, datorren urtean azken aia, eskolan? Bai. Beraz, bueno. Eta zuen bost urteko gelan ibili zinaten ere bai, txampian? Bai. Ni ondoko gelan. Bai, Ni hemen. Betxu, hauak egon ziren zur bezalakoak zirenen, hemen goikela hontan jolazian. Betxu, ziren ja grabatzen edo? Zirez. Bueno. Ni Alai naiz eta ni Peru. Eta orain historia bat kontatuko izugu. Kaixo. Denok ezagutzen duzue Hiru Txerrikumen liburua? Bai. Bueno, guk orain antzeko beste bat kontatuko dizugu. Baziren behin 3 txerrikume. Egun baten etxetik joan ziren handiak zirelako, eta honela deitzen ziren. Txikia Pumba deitzen zen, ertaina Piglet eta handiena Porky. 3 txerriek ez zuten etxerik eta bakoitza beria egitea erabaki zuen. Pumba eta Piglet oso alferrak ziren eta ideia bat eduki zuten. Badakit, nik lastuzko etxea egingo dut, eta honela denbora asko izango dugu, esan zuen Pigletek. Jolastea gustatzen al zaizue? Bai. Bale. Ni lastuzko etxea egingo dut, esan zuen Pumbak. Nik arrisko etxe sendo bat egingo dut. Horrela otsoa ez du inoiz botako esan zuen Porkyk. Pumba eta Piglet etxea azkar bukatu zuten, eta harrapaketa egon ziren. Porky etxea egin zuen bitartean. 3 txerriei kirola egitea asko gustatzen zitzaien, eta zuei? Kirola egitea gustatzen zaitzea? Bai, asko. Egun batean, animalien festa batera joan ziren. Festa horretan, dantzean ari zirenean, txakur bat eta bikatuek dena apurtzen hasi ziren. Eta 3 txerriek esan ziren. Partido bat egingo dugu, galtzen duena joan egingo da festatik, esan zuen Porky. Bale, esan zuten txakurrak eta bikatuek. Epaileak txilitua jo eta partido hasi zen. Piglet atezaina zen. Porky defendatzailea eta Pumba aurrelaria. Porkyk baloia hartu zuen, Pumbari pasatu eta berak gola sartu zuen. Kristoneko gola izan zen. Asko postu ziren 3 txerriak. Txakurra eta katua joan egin ziren. Azkenean dena joan ziren etxera. Eta etxera zoazen bitartean, kanta eta kanta hasi ziren pospozik. Baina ezakiten otsoa beraien atzetik zegoela. Bat-batean, otsoa irten eta txerriak korrik hasi ziren. Bildurtuta zeuden eta beraien etxetan sartu ziren. Eta otsoak Pumbaren atea jo zuen. Sartu naiteke, esan zuen otsoak. Baina Pumbak ezetz esan zion. Otsoak putz eta putz egin zuen etxea bota zuen. Pumbak korrika irten zen Pigleten etxera. Eta otsoak atzetik jarraitu zuen eta atea jo zuen. Zabaldu atea, esan zuen otsoak. Ez dugu atea zabalduko, esan zuen Piglet eta Pumbak. Otsoak putz egin zuen eta atea bota zuen. Piglet eta Pumba, Porkyren etxera korrika joan ziren, eta otsoak berriro atea jo zuen. Baina ez zioten zabaldu, eta honek putz egin zuen. Otso handiak ezin zuen etxea bota, eta tximiniatik sartu zen. Beraino joan zenean, ipurdia erre egin zen. Azkenean, ez zen inoiz gehiago otsoa etorri eta txerriei jolasten tranki jarraitu zuten. Txondoko! Marrazkiak eta zuek egin dituzten? Betxu, ikusi duzu ezelako marrazki politak egin dituzten, eta margotuta ondo. Eta nondik sartu zen otsoa? Nondik sartu zen?
tira. Eta beste batean. Otxoak ipurdia ere zuen. Zer erra zuen otxoak? Ipurdi erra zuen? Tximiniak jautzen zen. Bera oso, kola, bertako lanun dauka. Itxartxan dauka, izgana. Ipurdian erra zuen. Bai,